goizeko sortxirak inguru, urbildu egin dira zipaioen iru fula, detosuko landara, getxoko handalamarin kokatuta dagola. Etorri dira ba, landa desalojatzeko intentsioarekin eta beraiek etorri eta gero, ba, gerturatu dira bebai obraren langileak eta sekuritate pribatua haien atzetik. Hasi da areagotzen presentzia poliziala eta ba, notifikatu egin digute eta larasi digute ba, esokaten intentsioa ba, zela ba, obra gauraztea. Andramari ezin gutu. Edu direnean aurkitu duten panorama izan dela, zela hiru lagun enkadenatuta, bat kanpoan, bidoi bat lotuta, txekapu artean ikusten den txangoloaren barruan, beste kide baten bidonatuta, eta hirugarrena ba, landan kokatuta dagoen beste tripode batekin ba, kateatuta tripodera. Zuko landa kokatzen da Andramari auzoan, da Getxoko udaletxean garatzen den auzo rural bakarra. Ez. Hemen egin gura dutena da parkin bat, ba, lau urte edo egindako geltokia, ba, parkin hori egin behar dela, geltokia irekitzeko aitzaki horrekin, parkina disosorioa deitzen dutena. Guk egiten dugun irakurketa ordea da, beraie daukaten intentzioa dela ba, jarraitza 2007an geratu zen PTP-a, nolabait, Getxoko herria eta Andramariko auzokideak kalera atera ziren horren kontra egiteko. Guk argi daukagu herria, Getxoko herriak parkinaren kontra dagoela. Herriak ez du barkina gure nahi, eta guk egingo duguna bada ba, lurrau eta landau defendatu, eta Andramari osoan zehar urbanizazioaren kontra egin. Borrokan jarraituko dugula, ez dugula morerik emango, eta borroka argi daukagu askok bezala irabazi galdela eta argi dago ba, irabaziko dugula. Mentira pasako, mentira pasako, mentira pasako, mentira pasako.